ekitaldi honetan, ezin ahaztu atzo ere egun garrantzitsua izan zela Euskal Herri langilearentzat, gudari eguna. 2 egunetan Pakito 2 aldiz omendu dugu bada. Gaur, atzo bezainbesteko garrantzia baitu Euskal Herriaren askapen nazional eta sozialerako borrokan aritu diren horiei eta haien borrokari gorazarre egitea. Izan ere, haien memoria borrokan eraikitzen da, eta horretan dihardugu. Ez gatoz hona Pakitoren bizi urratsak errepasatzera baina. Hark utzitako lorratzei jarraika bidea egiten jarraitzeko behar aldarrikatzera baizik. Begoña, Marta, Pakito eta beste zenbait internazionalistak ondo zekiten El Salvadorrerako bidea hartzean guduzelei gordin batera zijoazela. Herri langile antolatu eta armatuak agintari fascista ustelak lurperatzeko guda zuen herrira. Eta gaur egun ere, haiek maila gorenerako eramandako internazionalismoak bere biziko garrantzia du. Bizi dugun testingurua latza da. Mozorrorik gabe gedatura sistema kapitalista. Imperialismo aurrera eramaten ari den ofentsiba bortitzaren aurrean, gure aurrekoen irakaspenei heldu eta haien ariari tiraka jarraitu behar dugu. Hidraren buruak biderkatu egin dira, eta ofentsiba toki orotara iritsi da dagoeneko. Baina altxamenduak ere biderkatzen ari dira. Burkina Faso, Mali, Palestina, Libano, Niger. Eta beste zenbaitek ere ikuntzan dihardute mehatxuen aurrean. Dela Yemen, dela Venezuela, dela Kuba. Mundua sutan dago. Eta bizira honei badugu, ez dugu borrokatzea besterik. Zu gehiago piztea dagokigu. Hortik, Euskal Herria internazionalista erekitzaren garrantzia. Hori ala izanik, ezin dugu munduko herri langileon autodeterminazio eta erresistentzia eskubidea aldarrikatu, babestu eta elikatu besterik. Ezin baita zapaldu eta zapaltzaien indarkeria parekatu. Ez da bake abstraktu bat aldarrikatu ere. Errealitatea hain argia denean. Internazionalismoa herri langileon arteko hartu emanean datza. Eta askapen borroka guztiekin, zein horien harremanekin eraikitzen den praktikoa politikoa da finean. Euskal Herritik, gure askapen nazional eta soziala da munduko beste herri langilei egin diezaiek egun ekarpenik handiena. Imperialismoaren bi kate begi suntsituko lituzkelako. Estatu Espainiar eta Frantsesa, NATO eta Europar Batasuna hulduz bide batez. Eta hemendik, herrien arteko ekarpenei buruz ari garen honetan, besarkadarik estuena bidali nahi diegu Palestinan borrokan ari direnei. Haien askapenak ere gureari egingo baitio ekarpena. Eta Euskal Herria independiente, sozialista eta internazionalista lortu bitartean, Pakito, Marta eta Begoña moduko gudarien oroimenari eutsi behar diogu. Eredu direlako eta izango direlako. Gora Euskal Herria internazionalista! Gora! Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora Euskal Herria sozialista! Gora! Gora Pakito! Gora!